hauxe da pertsona normalen mundu harrigarria. Jainkoarekin hitz egin dezaket, baina berak ez dit ezer esaten, mahai bat delako. Eta kalera ateratzen naiz eta ez naiz bustitzen, hori egiten duen arren. Eta hori, hemen Euskal Herrian oso garrantzitsua da. Ni ez naiz bustitzen! Eta ez dakiz Etorkizuna gertatuko den asmatzia. Eta orduan, laster mihia aterako dut. Adibidez. Ni naiz, koloretan estanda egiten duen puntu beltz. Euskarazko menpeko esaldi korapilatsuak esan ditzaket. Horrela, bapatean, inogalako arazorik gabe. Naiz eta Euskaldun berri izan eta Euskaltegian 7. urratsan ikasten egon. Maitetu duen pertsonekin bakarrik gertatzen zen. Bestekin ez. Besteak niri 5. Nik kantatzen eten bakoitzean, jende dana kutsatu iten eta jende dana hasten danerekin batea kantatzen, ez? Aireiak ditu, egoak, ego ikusezinak, egan egiteko balio ez duten ego ikusezinak. Horregatik galdetzen dio bere buruari zertarako egoak. Zertako guak, Zertako! Esko puta banao! Zertarako egoak es la nueva obra teatral del laboratorio creativo Metro Cuadro K. Pertsona normal orok superbotereak dituela deskubritu du zientzilari talde batek. Gizartean superbotere asko daude, gu batzu ditugu, baina hemen daude gehiago, ez? Gero prensan ateatzen da, benetan zerrenda hori, ez? Hauek dira, orain arte aurkitutako pertsona normalen superbotereak. Ordaindu gabe poteatzeko superboterea, edo kalea alboetara begiratu gabe zeharkatzeko superboterea, soilik A letrarekin hitz egiteko superboterea. Pertsona normalen superbotereek arazo bakarra dute. Ez dute ezertarako balio! Eta asko gustatzen zaiguna da une oro, Burkina Fason dagoen eulibizien kopuru zehatza jakiteko superboterea. ¿Y tú? ¿Has encontrado tu superpoder? Txikitasunean egiten du lan, ez? Bakoitzak bere gauza txikietan bilatu ezkero, seguraski rekonozitzen ez dugun superbotere bat izan dezakegu. Eta superbotere guzti horiek batuta elkarrekin indarra izan dezakegu kolektibitatean. Eusko Jaurlaritzak herritarren superbotereen gaineko eskuduntza eskatu dio Madridi. Es una obra de teatro creada por encargo para la gira cultural que celebra los 10 primeros años del periódico Berria. Haiek esan ziguten mezua, zerikusi handia zuen komunitatearekin, kolektiboarekin, proiektua babestu duen jende guzti hori nolabait eskertzearekin eta haiei opari bat egitearekin, beraz ikusten genuen interesgarria izan zitekela, gaiari dagokionez kolektiboaren ideia bera hartzea ardatz gisa eta bestetik kolektibo moduan sortzea gainera lan hori. Ara, ni batzutan, ni nau, beste batzutan gu, baina gu dienak ez ditu inoiz ni, ulertzen dira. Zertarako egoak es trabajo en equipo, creado en un espacio vacío y a partir del humor absurdo, por los actores Ainhoa Alberdi, Amaia Corral, Íñigo Ortega, Iraia Elías y Joseba Roldán, con el texto de Oier Guillán. Baino lana egiten hasi ginean da jolasten horrekin eta hortikan zijoazten ateatzen hitzak, hainbat hitz daudenak ere gure ideietatik daude. Bat gehi bat, beti da bat! Improvisaketaren bitartez diozun bezala sortzen den magia horrekin, Oierren etxeko lana zen egun batetik bestea, provokazioak ekartzea, ez? Guk improvisatzen jarraitzeko eta hortikan lana sortzen jarraitu alizateko. Zertarako balio dute, ez zertarako balio duten gauzte. Gero behaeak magia iteu eta jartzeitu txamana da. Dana poesian bihurtzeu. Hori da bere superboterea. Hori da bere superboterea. Con la dirección artística de Javi Barandiarán y de la compañía Déjà Vu y la colaboración de otros miembros del colectivo Metro Cuadro K de Rentería, han dado forma a una comedia poética. Oso modu magikoan daude sortuta estenak inolako estenografiari gabe, koroak estenak apoiatzeko sortzen dituen irudi fisikoei, nik uste hor
poetika oso markatua dagoela, ez? Bat egiten dugu helburuetan. Bat egiten dugu beldurretan. Bat gehi bat, beti da bat. Batman, Batwoman. Zertarako Hegoak se presenta esta semana en Zalla y en Izpura. Habrá más representaciones de aquí al 22 de junio, día en el que finaliza la gira cultural Berriak Hamar Urte, que recorre Euskal Herria y en la que participan también numerosos músicos. Lasai mirentxu, beti euki izan ditu negoak. Egan hasiko aiz azkenean.